Seirak eta laurden Peñak irabazi du San Mateoetako olioaren erronkako lehen partida lauterdian favorito zen Tolosakoa eta 18 eta 12 irabazi dio Muruari. Gogoratuko dugu Peña denbora luzez izan dela minartuta, horren ondorio San Mateo torneoa ez du titular jokatzerik izan, baina atzo berragertu zen Logroñon, Altuna eta Ezkurdiaren aurka pasara handi xamarra jaso zuen Salaberrirekin batera, eta gaur berriro beste norgehiagoka bat, zalantzak egon zitezkeen noski, baina berehala usatu ditu. Aurrean Ander Murua, pixkanaka gora egiten ari den pilotaria, baina oraindik noski 2 urte besterik ez daramatza profesionaletan eta oraindik geratzen zaio. Partida hasieran Murua izan da jokoaren ekimena nabarmen hartu duena, saketikan asko asmatu du, errematean ere biek ala biek efektuarekin ikeragarria egin dute, aurrelarientzat eskerroneko pilotalekua da, adarragakoa, ezker hormatik eta pilota asko irteten da, eta hori baliatu nahi izan dute biek ala biek, eta hasiera horretan esan dugun bezala Peña dantzan ibili du Muruak, eta benetan hasiera harrigarria eman dio partidari. Lehendabiziko tantotik abiadura ikeragarriarekin mugitu du pilota, eta beretzat ere noski naiz eta gero partida ez duen irabazterik izan, garrantzitsua izango zen gaurkoan Peña bezalako pilotari baten aurka batetik aurpegia horrela ematea, eta bestetik ere halako tantoak egin ahal izatea, baina Peñak berehala erreakzionatu du. Egia da hasieran sakearekin ez duela asko asmatu, badakigu Peñari eskuinez defenditzea eta asko kostatzen zaiola, askotan ahoko zuloan uzten dio aurkariari. Murua ikusi dugu gaurkoan esaterako defentsan batez ere lehen zati horretan fin, orain arte esan dugu, erasoan eta baldintza oso onak dituen pilotaria da, oso potentzial handia duena, baina behar bada defentsan zuela hankazula handiena, gaur defentsan oso ongi ikusi dugu, pilota 3. 4. kuadrotik behartuta eramaten zuenean ere arrotu eta bere buruari denbora emanaz, beraz alde horretatik ere hobetzen ari denaren seinale, eta ea non duen noraino iritsi daiteken urrengo urteetan Ander Murua interesgarria izango da, zalantzari gabe bere ibilbidea jarraitzea. Eta 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldi horretara, Peñak erremateetan asko asmatu du, baina biak ari ziren asko jokatzen, bigarren zatian ordea ez da inongo kolorerik izan. Peña jaun eta jabe izan da, Muruak pare bat antotan edo izan du aukera jokoaren ekimena hartzeko, baina oso nekatuta zegoen jada, partida luzea izan da, 18 izan da, baina luzea izan da, eta nik uste Muruari horrek gehiago erasan diola Peñari baino, logikoki, fisikoki Peña pilotari eginagoa da gaur egun, eta alde horretatik gehiago izan da, batez ere bigarren zatian, eta askotan ere mugako pilotak ez defentsan eta ibili beharrekoak, eta Muruak tantoaren ekimena izan duenean, gero Peñak bukatu ditu, eta horrek ere desesperazio apur bat ekarriko zion Arrasatekoari, eta azkenerako Baikorentzat izan da lehen puntua. Orain urrengo partida Artolak eta Mari Ezkurenak Etxeberria eta Zabaletaren aurka jokatuko dute. Etxeberriak eta Zabaletak irabazi beharra daukate aukeraren bat izan nahi badute behintzat. Beraz, gogoratu lauterdian Peñak 18, Muruak 12 Logroñon.